Eta insistitzen dut asko, eske profesionala gara, bai, nik askotan adibide bat jartzen dut. Belaunatik ebakuntza bat egin behar badidate, eta joaten banaiz, traumatologo baten gana, eta esaten badit, berak ez duela laserra eta gauzo berri horiek erabiltzen. Baizik eta belauna goitik bera ireki behar irekiko didala, hori, teknologia berri horiek ez dituelako erabiltzen, nik seguruen erabakiko dut beste traumatologo baten gana joatea. Baina gure aurrak askotan ezin dute hori erabaki, gure eskolan daudelako matrikulatuak. Gu profesionale bezala ezin dugu esan, nik eskelkar bizitzan ez dakit zer egin, edo ezkidetzan ez dakit zer egin, ba, trebatu beharko gara, aholako prestakuntzara zuek bezala, etortzen ari zarete, eta bueno, pues, jarri beharko dugu burua, edo bueno, gure artean ikasi beharko dugu. Erabaki dugulako hezkuntzan lan egitea. Bai, eta gustatu ala ez gustatu, gizartea aldatzen ari da pilo bat, eta exigentzia hauek ditugu gure gainean. Igual adineko kontua izango da, baina gero eta exigenteago bihurtzen ari naiz. Ezin dugu bestaldera begira neska mutilekin lan egiten dugulako. Bai. Eta bueno, niretzen zait aurrera egin behar dugula.